azkeneko fasia buruz-burukoa jokatuko duten bi bertsolariak zeintzuk izango dira. Jakiteik nahi? Jakiteik nahi? Aurrenekoa jota fuego buruz-burukoan ibiliko dara, zen. Jon Maia! Bigarrena, berekin buruz-buru seigarren kopla txapelketako zintzarria lehiatuko duna Unai Iturriaga! Bale, 3, 2, 1... Unai gure izenak aintzen, neure harrituko nintzen, egia ote da rokero zarrak, ez direla inoiz hiltzen, ez direla inoiz hiltzen. Ez da gero aitzakia, akaso adabakia, merezi gendun daukat zalantza, edotadan errukia, edotadan errukia. Jendea berriz algara, gureko plata txorra da, zuk hartu zazu disimuloan, errukia baldin bada, errukia baldin bada. Baina nire anterko, daukat neurona bat lento, iruditu zait biari zirela, zu baino askoz hobeto, zu baino askoz hobeto. Hori iritzi sakona, ez dizut ulertu broma, zurea dela neurona eta nerea berriz geurona, nerea berriz geurona. Besterik ez gendun falta, zu maiarra nork aguanta, eroan bezate Venezuelara, oin Txabezkuara joan data, Txabezkuara joan data. Zergatik Kuba aldera, edo Venezuelan bera, obedezuzuk alde egitea, agur Santiago Cervera, agur Santiago Cervera. Alaxe gara baskoak, eta nabarro astoak, guk hormetako zirrikitutan, aurkitzen jugu arrastoak, aurkitzen jugu arrastoak. Iskirakura bezala, ala zorriak azala, pentsazazue gaztetxea da, gure habitat naturala. Gure habitat naturala. Nola euliak pekorotza, ari sartu diot hortza, lehen gibela hemen utzi genuen, gaur utziko dut bihotza. Hiru minutuz, honako objektu honi kantatu beharko diozu. Zapata takoidun
gorria. Zarautzen sentitzen eida mina, ta Durangon berriz mine. Jende artean aurkitu nahi dut, nire Mari Errauskine. Zapatatxo bat eskubikoa, gorria polita. Banaka proba egingo dizuet, eta begiak itxita. Ez dezan esan inork noala, beti ere ederrera. Edertasuna aurkitzen baita, beti bidean aurrera. Ze caminante no hay camino, el camino se hace al andar. Pausoak eman behar dira gaur, ta eman behar dira bihar. Ezkerrekoa hementxe dago, ene ezkerra, ezkerra. Taldeko itxusia bezala, bakarrik eta ederra. Ezkerra baita parlamentuan, akaso igual UPyD. Norbaitek jantzi dezan zapata, egin ditzagun bilege. Lehenengo legea da urrena, ezin da ibili ortozik. Jantziko diot bateren bati, ni zapatatxo hau pozik daukalako takoia hementxe. Dauzkan 10 zentimetro. Taia zeinek daukan klasea honen gainera igotzeko, ze beste honek ere badauka. Hau ez talako txotxonan, onartzen du emakume berbata, onartzen du gizona. Edo bestela asexuatua, edo eta transexuala. Badakizue bertsolaria oso garaikoa dala, edo bestela arartekoak, deituko du akaso ona. Aresekin aserretu da, eta horrena ez da ez broma, baina ni dauzkat bi zapatatxo. Zapatatxo, zapatatxo. Biarra aurkitu beharko zaitut, galdu zintu dalako atzo. Eta hause, 3 minutuz kantatzeko, kopletan aitzeko objetua. Hiru minutuz kopletan aitzeko objetua, gutun bat. Gutun hori bat. Prest, 3, 2, 1. Gutunak gaur egun badauka, trukoa gehien txuenetan baita bankukoa. Igual izango da hori edo lila, etorriko aldau arteko txirla.
Zumaiarra naizta da seinale txarra gutu nau, ote da iaurio baina gutunetan egalkan norantza hor joaten da sarri gure esperantza. Gaur egun gutunak ez da esan beharrik idazten zaizkie presoei bakarrik. Eta idaztea ez denez erraza guretzat laulerro haientzat arnasa. Oraindik herri hau horrela dagota tristea irten zait gutunaren kopla. Izango da gutunik onena berriz kartzelara bidaliko ez dena. Ta elkartasuna haientzat ematen itxaso bat dago putzu zulo baten. Lengo laulerroak oraingo arnasa, araino iristeko eskuz esku azala. Bilantzak ofiziotan egiteko gaia, hau da. Mundua egun gutxi barru bukatuko da. 3, 2, 1. Mundua amaitzen da, mundu maitea, pentsatzeko hartu dugu argatik tartea. Mundua omen doa putzu zulora, maiek esan duteta ala izango da. Horrela ari zara guk sinestu nahian, izango da zu bizi zarelako zumaian. Zarelako zumaian. Alderdio nahi ikusi dezagunu nahi, guilko gera baina kabroiak ere baina. Ni horretan zurekin jonagoz nago, jakin nahi du zein hilko garen lehenago. Garen lehenago. Obe beraiei hiltzen lehen ustea, nere azken nahia da hori ikustea. Nola farsan ibili garen urteotan,
Mundua amaituko da, egin dezagun txortan. Egin dezagun txortan. Eta azken arnasa negarra begitan, tanga bat jantzita eta takoi gorritan. Takoi gorriak behian, perfumea goitik, pasaidazu gutuna, pasaidazu hortik. Pasaidazu hortik. Oren piztu didazu gutun zeloa, eske falta zitzaion zure seioa. Baina nire zeioa gaur ez da doainik, doainik atxerekin idatziko dut nik. Idatziko dut nik. Agero liburutan jarri dezaten, 500 lagun hil ziren putzu zulo baten. Titularra jarriko dute DV-en, ez zaitez arduratu zarauztarrak ziren. Zarauztarrak ziren. Ez zaitze isildu nahi, segi betiko, kantatzen duen herri bat. Ez da inoiziko inoiz hiltzen ez bada mundua amaitu, ezin bada zarautzek irentsiko gaitu. Irentsiko gaitu. Biok izan nahi dugu zintzarri dunak, elkarriltzera goaz, agur lagunak.